Zelan hasten zara txarri zehatuten? Bueno, lehenengo tripez gora, maire bajatu, tripez gora epini, da hasten zan, hankak eta kendu lehenengo. Alboetan sartzako, lotu egiten bera. Gero solomilloak kendu, gero saietzak, da gero burue kendu, enberazurekin ez dira. Da gero besoak, da pernilek. Ebagit, urdei eta albo baten etxe. Da gero, segun zelan gure horien, edo txorizoakin, edo batzuk besoape kurau bite hori zen, pernilek beti kurauz. Bai, Beti. Da besoak batzuk ez, guk ez, txorizo egiteko. Txorizo egiteko, da zertut, gero piko bitezan, lehenau itezan barrez hori makinetauz, baina lehenau eskuz piketezan txorizoak egiteko be. Kutsilloagaz. Kutsilloagaz. Da hola egiten gindun.